Jose Luis Ugarte, Lehazpiarra, hizkuntzalaria, Lehazpin aurkezpen handik ez du behar, azkeneko 40 urtan Lehazpiko herrikultura alde lanen da bielako. Etnografiri garrantzia handi eman dio, bere ibilbiden, eta izan Brinkola, Peiarte, Aztiriko, auzotako etxede ezberdinen historik jasotzen ditun bilduma baten bultzatzaile eta autoretako bada, baino bere gai kutxune toponimia izan da. Lehazpiko toponimia eta ondoko herritako toponimia. Esatea bateako, Urretxu Zumarra, Aztiria auzokoare bai, Zehamakoa eta Ilontan ateako dan Partzoneriko toponimin ikerlea. Bitxikero bezala, esango dugu, Gipuzkoko mendi altunan eta Euskal Herriko mendi altunan, Pirineo kenduta, dan mendi horri, izen egokia jarri ziola, mendi mapatan urte askotan ukerretorrita gero, aketegita ez, hainez. Eta bere laneko ezaugarritako da, ikertzea juten dan tokitan oso sistematikoa dela. Leku bat behin da berriz ikusiko do, eta konturatzen bada handik 3 baiarautzago izen antzeko dauken leku bat aurkituko dela, antxe haituko da, ia izen horrek ze patroikin esan nahi izan daiken. Zatik askotan izen batzuk oso gardenak, oso garbik ematen du, baina gero ibini podirion, konturatzen gara gauzak ez dira garbik, eta beste helduleku batzuk izan daizkela. Lehenik eta behin, eskarrik asko esan dizudan bizala, nire hitzeke entzutea etorri zeatelako. Toponimia alderdi askotatuik ikertu liteke, gaurko jardunaldian ikusten ari garen eta ikusiko dugun bezala. Eta nik horietako bat besterik ez dut landuko, edo lantzen. Nik ez daukat, esaterako Anderrek duen jakinduria, eta gaitasuna hitzen etimologia sakona eta konparatua egiteko. Eta nire azterketak ez doaz bide horretatik. Mendien ibiltzea eta baserritarekin hitz egite asko gustatzen zait, eta saiatzen naiz ondo zehazten toponimoak zein errealitate geografikori egiten dioten erreferentzia. Nire ekarpenak horti datoz, batez ere. Ukatu ezin diren evidentziak biltzea gustatzen zait. Hori bai, gero Ander bezalako bakarren bat etorri beharko du, arrazoi zientifikoa zein den aztertzera baldin badauka. Gaurko hitzaldira etorrita, 1325 urteko agiri batean azaltzen den pasartea izango dut abia puntu. En Legazpia, en otros lugares que labran la avena de Nekaburu, de Aizpuru, de Zamora, de Otanu, de Barbaria. Pasarte hau, bere laburrean oso aberatsa da. Alde batetik, hainbat burdinola mota deskribatzen ditu, ferrerías masukeras, batetik, ferrerías de mazo de agua, bestetik, ferrerías de homes nos hori zer den ez dakigu, eta otros aipatzen du. Gainera, Goierri garaiko eremu zabal bateko leku izen esanguratsuak aipatzen ditu. Begira, horre aipatzen ditu izenak, Nekaburu leku izena bitan aipatzen da. Badirudi lehenengoak eremu zabal bat izendatzen duela. Behar bada Gabiria, Mutiloa eta Zeraingo udalerritara zabaltzen den eremua. Bigarrenak, Labena de Nekaburu izenak ematen du Troi Ollargan mehatzegunea erreferitzen duela. Mehatzegune historikoa hori izan delako. Nekaburu denborarekin Lehenkaburu bihurtu da. Eta gaur egun ez da erabiltzen. Pentsa liteke kutsatze fenomenoz akaso gaur egun ingurortan batzuk erabiltzen duten bentaburu izan litekela. Txaro, manasto egin naiz. Legazpia aipatzen da 1355 urteko pasarte horretan, eta baina aipatzen da oso testuinguru bitxi batean, Nekaburu izeneko eremuari kontra jarriz. Hor, ematen dut, gero aipatuko dugu pixka bat, ematen du hor badagoela bien arteko loturaren bat formaren aldetik. Aipatzen da Aizpuru, gaur egun Aizpu eta Aizpe erabiltzen dira Zeraingo eremu bati referentzia egiteko. Aipatzen da Zamora, gaur egun Zabarain, gero izen horretara bueltatuko gara.
Otaino aipatzen da, gaur egunera antzera da, otaino esaten zaio, eta azkenik barbari aipatzen da, gaur egungo barbari edo barbarimendi. Hain zuzen, izen horiek deskribatzen dute Legazpiko mehatze barrutia dena. Bueno, guk Legazpikoa deitzen diogu, behar bada zeraindarrak eta mutiloarrak azarratu egingo dira, haiek uste dutelako beraien lurraldean dagoela, baina ematen du gehien bat Legazpirekin lotzen dela eremu. Mertxe Urteaga arkeologoa pasarte horretan ere fijatu zen, eta ez hori bakarrik, 1986 urtean artikulu bat idatzi zuen burdinola mota desberdinak deskribatuz. Haren ustez, Ferreria Masukera izenekoetan burdina lortzea zen helburu, eta gerora Ferreria Maior izenez ezagutu zirenen parekoa zatekeen. Ferreria de Mazo de Agua izenekoetan berriz haren ustez burdina igestea edo laminatzea zen helburu, eta gerora Ferreria Menor edo Ferreria Tiradera izenez ezagutu zirenen parekoa zateke. Ferreria de Homes azkinik harentzat mendiko burdinola ez hidraulikoa zatekeen. Ondori horietara heltzeko Arrasate eta Hernaniko burdingitzari erreferentzia egiten dioten agirizarretan oinarritu zen, Mertxe. Bueno, hau, pasarte hau, alde batera utziko dugu, ez da beharrezkoa orain aipatzea, gero ikusiko duzue aterako dugun idatzizko dokumentuan. 1355 urteko agirian aipatzen diren 3 edo 4 burdinola mota horietatik bakarrean fijatuko gara hitzaldi honetan. Ferreria de Homes delakoetan. Guk mendiko burdinola ez hidrauliko deituko ditugu hemendik aurrera. Mendiko burdinola ez hidraulikoen aztarnak nabarmenak izaten dira, bertan eskoria edo zepapilak egon ohi direlako, prozesu metalurgikoaren ondoren geratzen diren hondakinak, alegia. Legazpin, aztarnategi horiei zepadia esaten zaie, eta ahozko hizkeran bizirik dagoen izena da, inguruko herrietan ez bezala. Ez, kuriosoa da, hain zuzen, hori, datu hori, ze hemen inguruko herrietara joaten bagara, jendeak ez du ezagutzen zerren zepadi bat. Eta Legazpin, bai, Legazpin ohikoa da, eta normala da, orain arte normala izan da. Badakigu gauzak orain asko aldatu direla eta aldatzen ari direla. Baina, zepadia zerren hemengo basarritarentzako gauza normala da. Eskoria edo zepa horien kanpoko aldea, iluna, distiratsua eta kordoiez eratutakoa izan ohi da. Kanpora begira ez dagoen aldea berriz zimurtsua. Gure egin dugu horrela Julia Simon ikertzaile katalan zenak erabilitako deskribapena. Hemen dituzue 2 zepa mota hoiek, ezta? Handia izango litzateke mendiko burdinola ez hidraulikoen zepa bat, eta txikia izango litzake burdinola hidrauliko batena. Bien arteko desberdintasuna nabarmena da. Ikusten den bezala, ibaietako burdinoletako zepak porotsuak eta harroak dira, eta besteak ez bezala. Mertxe Urteaga eta biok, 2014 urtean Erdi Aroko burdin arkeologia Legazpio barrutiko zepadiak liburua argiteratu genuen arkeolan buletinaren bilduman. Goierri garaiko 124 aztarnategiren berri eman genuen, baita haien deskribapen zehatz egin ere. Geroztik beste 3 ere aurkitu ditugu. Hortaz, gaur egun paraje hauetan 127 ezagutzen ditugu. Kopuru horiek izugarriak dira. Eta aitortu behar da horrelako zepadi dentsitatea duen beste alderdi bat topatzea oso zaila dela. Gu beste bat ezagutzen dugu Euskal Herrian, iparraldeko Arrosa inguruan. Bizkaiko ezkerraldean ere asko dago, baino ez hemengo dentsitaterik. Arrela uste dut, ez dakit, barkatu nazatela bizkaitarrek ala espada. Behin honaino iritsita aitorpe bat egin behar dugu, eta zera da. Goierri garaiko 127 zepadiak, zepa ilun, distiratsu, kordoiez eratutirikoak dituztenak, 2 kokagune ezberdinetan ikusi ditugula. Gehiengoa 121 mendi hegaletan, errekasto eta putzu txikien inguruetan. Eta gutxiengo bat 6 ibaien goi ibilguetan, Aranaren barrenean.
badirudi azken horiek ibaietako burdinola hidraulikoen aurrekariak izan behar dutela edo direla. Horregatik, 3 burdinola motaz gutxienez hitz egin daitekela iruditzen zaigu. Mendiko burdinola ez hidraulikoak, mendiko burdinola hidraulikoak eta ibaietako burdinolak. Baina esan behar da, hiruko sailkapen hori eta Mertxe Urteaga 1996 urtean egindakoa ez dutela koinziditzen. Zoritxarrez. Ark ere beste hiruko sailkapena egiten badu ere. Gaia hor utziko dugu, oraindik ikerketa sakonagoak behar direlako eta hanka erraz zar daitekelako. Kontu teknikoa da, biztan denez, baina adi egon behar da, burdinolen izen zaharrak teknika bati edo besteari lotuta egon litezkelako. Honekin lotutako beste kontu bat. Mendiko burdinola ez hidraulikoak mehatzetatik oso gertu eraikitzen ziren, utzitako aztarnak salatzen dutenez. Eta arrazoi pisutsua zegoen horretarako. Material astuna garraiatzaren arazoa, mea garraiatzaren arazoa alegia, minimizatzen zen modu horretan. Ez hemen bakarrik, Europako beste hainbat lekutan ere berdin gertatzen zen. Horrelako kontuak baita ere erabili zituen Bizen Zernetz, Friburgoko irakasleak. Eta hori aipatzen du esate baterako 1997 urtean argitaratutako lan batean. La archéologie de la industrie de fer. Hori dela eta, mehatze barrutiek eta mendiko burdinola ez hidraulikoen kokaguneek bat egiten dute gehienetan. Hemen hor, mapa bat jarri dut, hor Mertxerekin batera atera genuen liburuan dagoena, eta hor ikusten dira puntu gorriekin azaltzen direnak dira zepadien kokaguneak. Esan dizudan bezala, liburuan 124 kokatu genituen, gaur egun 126, eta mehatze barrutuetan mordoa da, asko daude. Eta zepadien ondoan, zepadiak hain zuzen, goikoak mehatzegunen ondoan daude. Eta hor ikusten dira mehatzeguneetako, mehatzeguneak ikusten dira, Alezandiaga, Aizpe, Troi, eta bar. Itzaldi honetara ordea ez gara burdingitzaz eta mehatzetzen soilik hitz egitera etorri. Baizik eta burdingintza nagusi izan den eremuetan erabili izan diren leku izenez. Eta zuen lasaitasunerako, esango dut hori ere aspaldi hasi ginela lantzen. Nik horretan, Aitorrek esan duen bezala, aspaldi 40 urte aipatu dezu ez. Bildurgarria da, pentsatzea 40 urte pasatu ditugula horretan, ez zarra gean. Karrera bukatu orduko, edo karrera bukatzen, egiten ari nintzelaia, hasi nintzen olako ikerketak egiten. 86an bukatu nuen, filologia ikasketak, eta geroztik horretan gabiltza. Beti gauza berea, bueltaka. Zepadien kokaguneak ez ezik izenak ere jasotzen hasi ginen, modu sistematiko batean, denetariko iturriak erabiliz, bibliografia, artxiboak eta osko testigantzak. Aitortu behar dut, Burdinola elkartea sortu zenetik, 1993 urtean, eta ni hasieratik nago elkartean, zepadien inguruetako toponimia ibiltzeko gogoa areagotu egin zitzaidan. Horra saltzen dira, orain arte atera ditugun mapa toponimikoetako batzuk. Legazpikoa, Astirikoa, Zagamakoa, lagin bat. Gatozen bengoz mamira. Mendiko burdinola ez hidraulikoen inguruetako toponimian hainbat termino errepikatzen dira burdingintzarekin zerikusia dutenak. Biztan denez, hori logikoa dan bezala. Beste hainbat termino berriz mehatzaritzarekin zerikusia dutenak ere errepikatzen dira, baina azken hauek gaurko hitzaldian ez ditugu zerrendatuko. Bi taldeetan banatu ditut terminoak, ikusi ditudan terminoak. Batean, hondakinak adierazteko erabili izan diren terminoak, hondakinak edo zepak edo eskoriak, bestetik burdinola bera adierazteko erabili izan direnak. Azkenik, eta lehenengo taldekoak izango lirateke, zepa, zirar, zamora, legar, eskoria. Nere ustez, gero ikusiko duzue. Bigarren taldekoak izango lirateke, masuka, mailuka, makatza, baso, aizara.
Eta, bueno, azkenik, ola eta olea terminoen gaineko gogoetatxo bat egingo dut. Bueno, prozesu metalurgikoen ondoren geratzen diren hondakinak adierazteko hainbat termino erabili direla esan liteke toponimiari kaso egiten badiogu. Guk hauek topatu ditugu, esan dudan bezala, zepa, zirar, zamora, legar eta eskoria. Zepa eta zepadi, legazpin bizirik dauden hitzak dira, eskoria pila adierazteko. Izan ere, zepa oso ugaria da, bai mendian, bai ibai ondoetan. Horren adierazle da, eta bitxekiri bat kontatuko dut, bazela hemen, hain zuzen, lehitzar bat, legazpirat bizitzera etorri zena, eta eren bizibidea zen, erreka ondoetatik eta menditik burdina edo zepak ateratzea. Gero, errenteriko fundizio batean saltzeko. Eta bere lanbidea hori zan. Horrek esan nahi du, asko zegoela. Gaur ere, eta nik uste dut, gaur egun ere, asko dagoela, oraindik ere, ez duela dena bildu. Eta jarraintzu litekela. Bai, guk horretaz konturatu ginen, orain dela 7 urte, egin genuen esperimentazio bat egin genuen, labe bat piztu genuen, jakiteko garai batean burdina nola egiten zen, egin genuen iparraldeko teknikak erabiliz, tailerarteko zelai batean, eta lurra zulatu genuenean, labea egiteko, konturatu ginen, dena zepaz beteta zegoela. Kasatzen da, kanpotik ez da ikusten, dana gero soro bihurtu zelako, baina zulatzerakoan konturatu dana zepaz beteta dagoela. Bueno, baserritarrak ere, pentsatzen dut, baserritarrek hori badakite, azkenean, hor goldea pasatzeko garaian, kolpe darrak hartuko zituen kolpeak, eta pentsatzen dut puskatu, amusture egingo zirela. Bueno, Legazpiko toponimian, bueno, zepadien gainean ari gera, eta Legazpiko toponimian ugaria da. 3 zepadi desberdin jaso ditugu, eta zepategi bat. Zerainen eta gebien ere jaso dugu, zepadia eta zepari, urren ez urren. Esan behar da, dena dela, zepadi izeneko leku izenak ez direla oso zarrak. Edo guk ez ditugula oso aintzinako dokumentuetan jaso. Zepadi izena azaltzen da batez ere 19. mendeaz geroztik. Zaharrena guk jaso dugun zaharrena 1815 urtekoa da. Hori dela eta pentsatzen dugu aurretik etzela zepa erabiliko, beste zerbait erabiliko zen. Goierritik kanpo toponimotena ikusi dugu, eta suposatzen dugu erreferitzen dituzten lekuetan zepak egongo direla, baina ez dugu konprobatu. Esate baterako, hor, Diman, Zeanurin, zepamendi badago, Goianen, Araban, zepamendi baita ere, Diman berriro zepalekua, Hernanin zepadi, ez dugu konprobatu, ez gara bertara joan ikustera zer dagoen, baina suposalitekean ere eskoria pilak egongo direla. Bueno, hemen irudi bat, Legazpiko zepadi izeneko lekuarena, hori oso kaletik nahiko hurbilen dagoen lekua da, zepadi izena du, eta guk aizaleku bat izenez bataiatu dugu, genuen libururako, eta 87 metroko perimetroa dauka, gutxi gora bera. Hemen zepategi izeneko leku bat galduta dago, gaur egun ezkerreko irudien ikusten zuen bezala, aparka leku bat dago gaur egun, baina garai batean inguru horri zepatik izaten zen zergatik, arrazoia erreza da, hor burdinola bat zegoelako, bikuina olea izeneko burdinola. Bueno, gatozen bigarren terminora, zirar. Zirar termino ere ugaria da Goierri garaiko leku izenetan, zepa adirarekin. Hori leheno Anderrek aipatu duen bezala. Eta gure kasuan, Anderren kasuan ez bezala, konstatazio hori egiteko obserbazioan oinarritu gara. Ezagutzen ditugu Idiazabalen eta Legazpin Masuka Zirardi izeneko lekuak. Ezagutzen ditugu Zerainen Zirardi eta Zirardi Peatza izeneko lekuak. Ezagutzen ditugu Mutiloan
Zeharbide eta zehar muino aldea izenekoak. Eta ziurtatu dezakegu guztietan eskoria pilak daudela. Mutiloko toponimoen kasuen esan dek kutsatxa fenomenoa gertatu dela eta jatorrizko zirar forma zehar bilakatu dela denborarekin. Zeran, mutilon jaso ditugunak ez dugu zirar jaso bere jatorrizko formarekin. Bueno, guk uste dugu zirarretik etorri behar duela, zehar jaso dugu. Baina, hain zuzen lekuietan, zepak daude. Eta ez du, nik duda gutxi daukat hori zirarretik etorriko dela. Gure mugetatik kanpore ugaria dira zirar losagia izan dezaketen leku izenak, Abadiñon, Urrunagan, Legution, Asparrenan eta gehienak gainera mehatze barruti zagunen ondoan daude. Baina ez dugu konprobatzerik izan eskoria pila dauden lekuak diren ala ez. Bueno, zuk aipatu duzu, Ander, ziarruzta, eta seguranski ere horren atzean ere egoliteke, zirar egoliteke. Asparrenan ere badago beste toponimo ezagun bat, batez ere hor zirauntza, eta zirauntza nik zirauntza harrekan justu bertan ez, baina ondoan zepadiak ikusi ditut, eta hori ere, hortik eratorria izan liteke. Bueno, hemen, Idia Zabalgo Mazuka Zirardi izeneko baserria. Garai baten Mazuka Zirardi izaten, horrela dago jasota dokumentu zaharretan, gaur egun uste dut Mazuka bakarrik esaten zaiola. Ezta, Antonio? Bai, ez da kasualidadea. Hain zuzenik, dokumentu zaharretan izena ikusi nuenean Idia Zabalen, urrengo gunean bertara joan nintzen ikustea. Hemen, derrigorrean egon behar du zerbait. Eta kostatu zitzede, baina topatu nuen. Bertakoek esaten ziaten ez zegoela zepadirik. Baina gero, zaharrarekin hitzeagitarango esaten zian, bai ez, goldea sartzerakoan batzutan harri batzuk azaltzen zirela. Eta hemen badago. Eta gero nik ere, berago ere topatu nituen. Beraz, garbia da, zirardi horren jatorria. Zeharbide hau da beste, zeharbideko lekuan dagoen hilarri bat, oso polita, oraindik hor dago, ez dakit, egunen batean bakarren batek lapurtu edo eskabadora batek iguala aurretik eramango du, baina hori leku interesgarria da, eta zeharbide esaten zaio zergatik handi gertu, zepak daudelako. Bueno, gatozen beste auzi korapilatsu batera, Zamora. Bueno, hau ez da zientzia, baina nik ikusi, Zamora izeneko bilekutan eskoria pila handiak daudela segurua da. Legazpi Mutiloa Zerain udalerrien artean dagoen Zamora lekuan, gaur Zabarain modura ezagutzen da, hor zepa pila izugarria dago. Eta Irungo Zamora baser inguruan ere 200 metrora eskoria pila handia daude. Nuarben ere badago Zamora izeneko baserri bat, gaur egun Zamao esatzen zaio. Eta bertara jo nintzen, izan dira, hemen zepak egon behar du. Ez nuen zeparik ez dut topatu. Baina, jakin nuen, handik 200 metrora garai batean burdinola bat zegoela. Ola etxea izeneko burdinola bat. Eta oso litekena da, izena hortik etortzea, burdinolarrek usten zituen zepetatik, edo zirar piletatik etortzea Zamora. Jatorriari buruz, jatorriara pasatu horretik, esango dugu baita ere, Zamora gehiago ere, Zamora asko dagoela Euskal Herrian. Eta, hombre, ez dakit guztiak zepapilak izan dezak begiratu inberko litzateke. Behar bada, bakarren batek izan dezake zer ikusia Gaztelako hiriburuarekin edo probintziarekin, ez da. Baina nik uste dut hor patroi batzuk errepikatzen direla. Hor, arrumeizte egin bada Zamora, nik dokumentu zaharretan ez dut ikusi, Zamora ez da gorreak ditu da egiten dut, Amurrion ere bada, Oiaztun ere bada, Legutien ere, Legutien berriz Zabalain dago, Zabarainen oso antzekoa, behar bada Zamoratik etorritekena, Albizturren bada, Zamora, Martina Ximenen, bai. Bueno, zesan behar nuen. Bai, pasatu naiz. Zamora terminoaren atzean, nire
nire interpretazioa da, hor zirarra dagoela, eta mora bat egon litekela. Armonaren kasua, harria, mora dagoen bezala, harri pila alegia, eta armoria gaina izen bada, legazpin erabiltzen den izen bada, eta leku askotan erabiltzen dena, o erabili izan dena, eta antzeko egitura duen hitz bat izan litekela iruditzen zait. Zirar mora eta hortik zamora. Baina hor utziko du. Hemen, irudi honetan ikusten da Legazpiko Zabarain, Zamoratu datorren Legazpiko Zabarain ikusten duzuen bezala dena zepaz beteta dago, zepadiz beteta dago. Hori goiko zepadia, hori da goiko zepadia horre argazken ikusten dena. Irungo Zamora baserria, baserriaren ondoan baita ere zepak, zepadiak ikusi dira, inventeriatu dira. Horra saltzen dira, 2 puntu urdin horiek zepadia dira eta goian dagoena baserria. Nik uste dut hor loturaren bat egon litekela. Eta hemen Marbeko Zamao, hor dago eskubian baserria, eta ezkerrean azaltzen da nun zegoen, puntu gorriarekin burdinula nun zegoen. Hirugarren terminoa, eskoria adierazteko. Ez dut inoen irakurri legar terminoak eskoria adiera duenik, baina toponimoak hori irakutsi dit behin eta berriro. Gabiria eta Zeraingo Legorburu izeneko lekuek oso garbi. Biek baserri banari egiten die erreferentzia eta bi baserriak zepadi handien aldamenean daude. Bat zepadiaren gainean eta bestea zepadiaren azpian. Ez dirudi kasualitatea. Toponimoaren buru osagaia susmagarria da. Esango nuke ez dela leku garaia, muino behar bada. Era horretan gorago ikusi dugun zehar muino leku izenaren parekoa litzateke. Gabiriko Beintalego Retxea dagoeneko desagertuta dagoen zepadi baten parean dago. Hortik ere etorri liteke Legor bigarren osagaia. Oiartzungo eta Irungo Legar Txikbia eta Legarria izeneko parajeak parajeetan zepadiak inventariatu dira eta inguruetan daude. Eta oso litekena da jatorria hori izatea. Eta gero beste kasu bat, ez hain garbiak ez direnak, batez ere legar forma garbirik azaltzen ez delako, eta horiek dira Zeraingo Larraondo, Helduaingo Lardi, Aramaioko Larrerre. Hiru kasuetan zepadia daude, eta zepadia daude. Legarreti dator, larro hori legarreti dator, ez dator? Hori, ez dakigu. Baina litekena da legarretik etortzea hain zuzen horregatik zepadien ondoan daudelako. Hemen ikusten dugu legorburu, astiriko legorburu, justu baserriaren azpian zepadia handi bat zegoen. Ia ematen du izena horti datorrela. Zeraingo legorburu hemen, justu baserriaren gainean, beste zepadia handi bat. Zeraingo Larraondo baserria, azpian zepadia handi bat dago. Eta justu legarraren ondoan dago. Kasualidadea? Ez du ematen. Oiartzungo Legarre izena. Oiartzungo Legarre izenaren inguruan, bi zepadi ikusi dira, inmendiarretu dira. Bi edo hiru ere bai. Hor puntu berdeaz azaltzen direnak. Irungo Legarrea izenaren inguruan ere beste hainbat, ez da? Ematen dugu loturaren bat egon litekela. Hemen berriz, Lardi, Helduaingo Lardi. Hor baita ere, Lardi leku baten dago, baina gero hor beheragon badira zepadiak. Zemagarrena, zepadi izan dugu, zirar izan dugu, legar eta eskoria. Horrengoa eskoria izango litzake. Eskoria berriz, Goierri gari ez du jaso eskoria duen leku izenik. Ez dakigu inoiz erabili denik ere. Hemendik kanpora ordea hainbat lekutan azaltzen dela ematen du, Leintzen, Zeberion, Barakaldon, ikusi egin behar, erreferitzen dituzten lekuetan burdinolak egon diren ala ez. Ematen du baiez, baina ez mendietakoak, hidraulikoak baizik. Hobeto aztertu beharko litzateke.
Eta bigarren taldera pasatuko naiz orain, burdinolak adierazteko erabiltzen diren terminoetara. Masuka, mailuka, makatza, maso, aizara nire ikerketen, nire irudipenen arabera. Masuka. Masuka hitza berez, ez da euskal hiztegietan jasotzen, baina toponimian utzitako aztarnengatik badakigu garai batean erabili egin zela. Are gehiago, iruditzen zaigu burdinola adierazteko termino zaharra izan litekeela. Alde batetik, Euskal Herriko agiri zaharretan burdinolak designatzeko hitz eta esapideen artean erabili izan da. Ferreria, herreria, ferreria tiradera, martinete, ferreria de martinete, ferreria mazona terminokin batera. Hortxe ditugu ferreria masukera eta masukera. Bestetik, Iberiar penintsulako mendebaldean matxuku, matxuko, mazu eta mazo erabili izan dira burdinola adierazteko. Hortaz, ez dirudi oso aldrebesa denik pentsatzea masuka erabiltzen zela gurean. Guk leku hauetan ikusi dugu. Masokola. Masokola, gaur egun masokola esaten da, baserria desagertuta dago, Legazpin zegoen, ibaien ondoan zegoen, badakigu burdinola izan zela, bitxia da, masokola baserriaren izen zaharrean, masuka olea, masuka eta olea apelatiboak ikusten ditugu. Biak burdinola adierazten dutenak. Masuka zirardi leheno aipatu dugu zirardingatik, baino masuka zirardik ere badu masuka aurretik. Eta gure iritzian masuka hori erreferentzia egiten dio burdinolari. Masuka zirardi leheno esan dut bitan ikusi dugula, bat Idiazabalen eta bestea Legazpin. Eta biak burdingintzarekin lotura zuzena dukatela ia garbi dago. Gero, Zegaman ere topatu genuen maskulain izeneko leku bat, eta maskulain izeneko lekua, nola ez, hemen ere zepadi badago. Eta hortik horrek azalduko luke maskulain horren lehenengo partea. Ez dakigu zein izango litzateken forma osoa, ez dugu jaso. Gaur egungoa besterik ez dugu jaso. Gero, hemen aipatu ditut, hoiekin batera, baita ere ez hain garbiak, baino hemen inguruan ikusi ditugu basakaundi. Basakaundi mutilon dago, eta da Barnaola lekutik gertu, eta leku horretan beste zepadi handi badago. Gure iritzian, basakaundi hori masukatik etor liteke. Masuka handi bat zegoelako. Besterik gabe, edo, auskalo. Beste bat, Rio Masoga, Rio Masoga ez dago Euskal Herrian, Euskal Herritik gertu dago, hori zean dago, Oja Castron dago, han batzutan arutza juten gea egun batzu pasatzera, eta nik izen horrekin fijatu nintzen. Eta zen, honek bai etzizan zerikusia burdingintzarekin. Eta erreka da, eta zen, begiratu egin behar dut. Eta joan nintzen gora, eta topatu nuen. Ez izan zaila, justu errekaren goiko partean, zepadi handi bat topatu nuen, hain zuzen hauxe. Justu hori, hor, ibiltzen joan izan, eta ikusten dituen zeparrasta ikusten. Begira, ematen du, nire iritzian, masoga hori masukati dato pasatzen dena, bero erdarazko filtrotik pasatua. Eta gero masuketa, masuketa daukagu Goiartzunen, hor ere oso garbi ematen du, masuka duden leku bat izan behar duela. Eta bertara joan nintzen izan, ikusi behar dut, bertan zer dagoen. Ez hori da, basatu behar dut. Eta, masoketa egia esan oso leku aldrebes batean dago. Eta han ez zegoen masuka eta zeparrastoik ez zegoen. Baina izena hor dago. Ze pasatzen da, askotan gertatzen da hori, danak toponimen gabiltzen hori badakigu, askotan izenak ez direla ondo kokatzen, hori batetik. Eta bestetik ere gertatu liteke, izenak izan dezakela jatorrian beste leku bat izatea eta gero zabaltzea.
Eta bietako bat gertatu da hemen, ze ez da normala, ze goian ez dago arrastorik. Nire iritzian, masuketa beko partea izan behar zuen jatorrian, ze hor zepa pila daude. Goian ez, baina hobean bai. Bueno, eta horrek emango ziola, pentsatzen dut horrek emango ziola izena inguruari. Aramaion ere, badago, masuka, nola da? Masukolete izeneko leku bat. Eta bertara jo nintzen, eldengo aldean ez nuen ez topatu. Bigarrenean, ondoko leku batera joan nintzen, eta han bai topatu nuen. Hor ere, nire iruditzen zait, izena gaizki kokatuta dagoela, askotan gertatzen den bezala. Edaduraz beste alderdi bat ere hartzea. Bueno, masukoleta kasuan, Aramaioko masukoleta kasuan ere, Legazpiko masukolean bezala, ematen du, burdinola adierazteko bi apelatibo erabili dira. Eta gure alderditik kanpo, beste hauetan ere aukera handiak daude. Gure iritzian burdingitzen dituteko astanak topatzeko, las masukeras, Carlosek aipatu zen aurrekoa Marakaldon badagoela las masukera izeneko leku bat, gero Arrasaten ere Masakola izeneko leku bat dago, behar bada burdinola izan dakoa. Oiartzun ere badago Molino de Makusu izeneko leku bat, ematen gainera Arreka ondoan dago, akaso izan liteke masukatik eratorria, Irunen Basakaitz, horiek ikestu egin berko lirateke gehiago. Beste hitz bat, burdinola adierazteko, Mailuka, ez dakit demora nola gabitzan, uste berantu ez da? Bai. Bueno, Mailuka. Mailuka oso kuriosoa da. Kontua da bakarrik leku bakarrean topatu dugula hemen. Ematen du gainera masukaren egitura berbera daukala. Maso-masuka, mailo-mailuka. Mailu-mailuka. Behin bakarrik jaso dugu, eta apas badat hortik izinlik ondorio handigirik atera. Baina, hain zuzen, jaso dugun lekuan, zepadien mordoa dago. Mailuketa hor dago, hor ikusten duzue, eta inguruan lau zepadi identifikatu ditugu. Bueno, beste termino gatazkatsu bat. Bueno, gatazkatsua, guk evidentziak jokatzen dugu, eta gero ikusi, gero konprobatu egin berko da, ez da, denborarekin, hor zer dagoen. Makatza. Makatza izeneko hainbat parajetan mendiko burdinolak daude. Hori dela eta kutsatze fenomeno egon dela ez da baztertu behar. Hots, jatorrian mazuka edo matzuka ahoskatzen zen hitzarrunta denborarekin makatza bilakatzea. Ordezkapen prozesu horiek ohikoak izaten dira. Hitz baten jatorrizkoa dira galtzen denean, oso antzekoa den beste hitz batez ordezkatzea normala izaten da. Erabiltzaileak egiten dituen erkaketak dira eta ez da ordezkapena konturatzen. Makatzagak ikusi ditugu, Legazpin, Irunen, Aian, eta Iruretan ikusi ditugu zepadia daudela. Eta orduan, leku horretan zertzegoen, makatzak zeuden, behar bada makatzak ere gongo ziren. Baina, izenen jatorria makatzatik dator, ala masukatik edo matzukatik dator. Batek daki. Hemen esate baterako Legazpiko makatza, dana zepadi zinguratuta dago. Irungo makatzaga inguruan ere zepadi pila badago. Eta Aiako makatzaga txiki baserriaren ondoan ere zepadi pila da. Bueno, burdinola adierazteko urrengo terminoa, baso. Hau ere ez da segurua, hau ez da segurua. Kontua da, baso osaia duten hainbat parajetan zepadiak ikusi ditugula. Tentazio ematen du baso hori, Iberiar penintsulako mendebalen ikusten den mazu horrekin lotzeko. Normala ere bada, egin batean burdina egiten zen paraje asko gaur egun baso direlako, baina batzuetan iruditzen zaigu atzean ez ote dagoen mazo edo maso izenik. Bueno, hemen zer jarri dut. Bai, hau da Legazpiko Basaundi izeneko parajea. Basaundi gainera,
hasiera batean ematen du baso handi bat, aurren atzean baso handia izan behar duela, ezta? Eta, bueno, akaso horrela izango da, akaso horrela izango da, baino badu mutilon jasotako basaka handi izenaren antzekotasuna. Ez da ez hori bakarrik. Han bezala, hemen ere, burdinola edo zepadi pila bat topatu ditu. Asko, ez dakit, bost edo 6 bai, basaundi izeneko parajean. Hortaz, ez da baztertu behar. Urrengo terminoa, burdinolak adierazteko, haure gatazkatxo ikusi duzu, segurutik hasi gea, eta gero pizkenaka, gatazkatxuetara pasatu gea, ezta? Urrengo termino gatazkatxua aizara izango litzateke. Aizara, zain honekin amaitzeko aizara terminoa aipatuko dut, Legazpi eta Gabiriko aizaleku mendiaren izen zarrean topatuko dugu aizarakue. Mendi horren magalean dozenatik gora burdinola arrasto topatu ditugu, eta askotan pentsatu izan dut atzean ez ote dagoen burdinola adira duen terminoa. Mendiko burdinolak topatu diren beste parajetan ere ikus liteke. Aizagain, Oiartzunen, eta Aizate, Berastegi helduainen. Egia da oso lekukutzak gutxi direla eta zalantzazkoak. Bestetik, ez du gaztu behar Manuel Abordek, ikerlariak, Aizeola hitza jaso zuela zerainen. Berak esaten du bertako baserritarrei jaso ziela, Aizeola, izena hain zuzen mendiko burdinolak adierazteko. Eta behar da horrela izango da. Eta, hombre, kontua da, bera bakarrik jaso zuela, ordurako segurazki galzorian egongo zelako. Guk ez dugu hemen horrelakori jaso. Baina, konfirmatzea bali da, aizara edo aize horrelako zerbait garai baten erabiltzen zela, kasu horretan, bera jasotakoari balio eman beharko zaio. Aizalekun, hor zepadi pila bat daude, Aizate, nun ez dakit nun esan dugu nungoa dela, hor ere bai, gero aize gainen ere bai, Oiartzunen, eta bar. Bueno, eta mukatzeko olea. Amaitzeko bitz, olea terminoen gainean. Mendian, ola apelatiboa duten leku izenak ugari badira ere, eta Legazpiko mehatzi barrutian ere bai, esango nuke ez dietela burdinolei erreferentzia egiten. Nez eta inguruan zepadik egon. Hau da, guk ola terminoa edo apelatiboa duten toponimo asko jaso ditugu mehatze barrutietan. Baina ez zaigu iruditzen horiek burdinolei erreferentzia egiten dienik. Jaso dugu Zelda Antzolaraz, Monte Tenuola, Zelda Estubiolatza, Arola, Antzolaraz Goitia, Korrostola, Ola Txipi. Ez da logikoa gure iritzian burdina egiteko labe bati izena ematea, edo karobi bati, edo txondor bati, edo ikaskinen etxola bati. Nolabaiteko izenez ezagutu zitezkeen martxan zeuden bitartean. Aiba. Ez da giz, hemen, pasatu egin naiz. Bai. Baina oso iragankorrak izango ziren izen horiek. Gaur egungo Urbiako etxolen izenak diren bezala. Gaur egungo Urbiako etxolen izenak izena dituzte, baina oso iragankorra dira, gero ez dute denboran irauten. Eta guri iruditzen zaigu, garai bateko eraikin txiki horiek izenek balima zuten iragankorrak izango zile. Ez dutela pixurik gero denboran geratzeko. Horregatik arraroa da, horiek aizeolek mendiko burdinola horiek izena izatea. Bueno, a ver, joan zait hemen kursorea. Epa. Ez da logikoa, bueno, bai. Desberdin ikusten ditut ordea ibai ondoetako olak. Hor bai, hor esango nuke burdinolei egiten ditela referentzia. Segurenik, burdinola horiek handiagoak izango ziren eta entitate handiagokoak. Legazpiko mehatze barrutian bi ditugu horrelakoak, Aizpeolea eta Barrenola. Hirugarren bat ere egon zitekeen, Mutiloa. Baliente izena, Mutilola izeneko burdinola batetik badator. Hemen Barrenola baserria, eta itxuraz garai batean burdinola izandakoa, izenengatik eta kokapenarengatik. Gero hor daukagu hemen Aizpeolea, Aizpeolare Aizpean dago,
abizena sortu du gainera, hor zepadi handi bat dago ondoan, ez dago dokumentatuta, baina esan liteke hor zegoela burdinolaren bat. Eta gero mutiloa. Mutiloa, esan liteke mutiloa ere horre atzean ola bat dagoela. Bueno, horren jatorriaz, baduka teoria bat, olea edo ola horren jatorriaz, baina gaurkoan ez dute aipatuko, seguru hago egon arte. Bueno, eta behin onaino iritsita, laburpen modura, esango dut, toponimoek informazio asko gordetzen dutela bere baitan, baina horiek azaleratzeko lan asko egin behar dela. Usta ez da beralakoan jasotzen. Lehenengo, toponimiaren beraren legeak ezagutu behar dira. Zer izendatzen den eta zer ez. Inguru jakin batean zer espero liteken eta zer ez. Bilakaera fonetikoaren nondik norakoak, kutsatze fenomenoak, tradizio anitzetako geruzak. Bigarrenik, toponimoak erreferitzen duten ingurunearen ezagutza sakona izan behar da. Ahalik eta alderdik gehien hartuta geografia, historia, arkeologia, geologia, ekonomia, mitologia. Gaurko kasuan ikusi dugu zepadien kokaguneak ezagutzea erabakiorra dela diskurso bat eraikitzeko. Hirugarrenik, oso lagungarria da ikerketa eremutik kanpoko alderdi eta eskualdetan zer pasatzen den jakitea. Fenomeno asko eta asko errepikatu egiten direlako. Gurea oso berezkoa eta originala dela pentsatzen dugun arren. Bidea luzea da, baina emozionantea. Eskerrik asko. Bueno, bai. Ez duzu esan nahi teoriako zune ola orea... Segurago egon artez nuke botan nahiko, ez dakit. Ez du hortik. Metonimiaren bidetik. Bai, metonimiaren bidetik doa. Latinaren bidetik. Latinaren bidetik. Eta latinaren bidetik, bai. Zablaren kasuan, bidetik, Bai. Justu azaldu ez dudana jakin nahi duzu. Jakina, nik ikusten dudana da, olaren kasuan, hor zerbait dagoela, bi ola ditugula, ez da, alde batetik, ola etxolatik datorrena, ez da, etxolatik, saroia eta hori adierazten duena, eta gero daukagu garbi dago, badagoela beste ola bat, burdingintzarekin lotura zuzena duena, ez da. Eta niri kosta egiten zait, pentsatzea biak jatorri berekoak direla. Kosta egiten zait, pentsatzea hori. Niri egiten zait, bi jatorri dituztela, eta behar bada, bi formatati datozela. Eta baduka teoria etxo bat, baina momentuz, esaten dizut, berriro. Hora, azkalo da. Ederki. Besterik baldin badukazue. Pero, bai. Iruña edo Iruñarriko mutiloa, hori, lotua egon ziteken hemengoarekin? Hori ere... Bietan... Ikusi beharko litzateke segura, ez dakit, ez dut ezagutzen oso ondo, ingurura ez dut ezagutzen. Gustatzen zain zuzen, izbatetaz hitz egin aurretik ezagutzea, ez da? Ingurua ezagutzea eta orduan horren arabera hitz egitea. Ez dut ezagutzen. Ez dakit, behar da erreka baten ondoan dago, harri asko dago errekan ondoetan, ez da? Eta orduan, eta jatorri hortik etortzea, nik uste dut hori posible badala. Oin, gero mutil hori zergatik nundi datorren, ez dakit. Oin, gure mutiloren kasuan oso logiko izango litzake bertan burdinola handiren bat egotea. Zergatik, justu mutiloko eliza eraikita dago bi erreken artean, eta burdinola asko erreken urgurutzetan eraikitzen ziren, ezta? Eta gaur egun ez dago burdinoren arrastorik, errota badago, ez dakit nola duen izena, errota txiki uste izena dula,
Horri bilin izan, begira, separrazturik eta bilatzen oten nuen, ez dut ikusi, behar bada beste kokakune bere batean egongo zen. Baina izenak eta inguruak esaten du baietz, hor egon behar zuela zerbait. Beste Nafarroko mutiloaren gainean, ezin dizut esan. Bitxia da, Bai. nolabait ondorio bera edo mutiloa, Bai. eta zuk horre hemengoan ikusten baldin baduzu olaren arrastoa edo egon zitekela edo itzala edo bitxia da, han ere gote antzeko toponimo bat eta... Eta lehen osan dudanagatik, fenomenoak errepikatu egiten dira han eta hemen. Hemen fenomeno isolatu gutxi goten dira, nik ikusi dudanez, ikusi dudanaren arabera. Normalean, gero, hainbat lekutan errepikatzen dira, bai. Ikerketa asko egin behar dira, eta esan dudan, hau ez da, bere alakoan ez dira sortzen azalpenak, ez da, landu egin behar dira, asko landu behar dira, bai. Ojekasto, nik ez duk esango Euskal Herritik kanpo dagoela, Ojekasto. Bueno. Ados, bueno, bai, oso, baina hor gertatzen da, bai, egia da, hor euskal toponimia oso handia da, euskal toponimia presentzia handia da, hor arazoa handia da, hor dokumentazio zarretan azaltzen den izenak ere desitxuratuta azaltzen direla. Hemen ez bezala, hemen normalean dokumentu zarretako izenak bere osotasunean eta jatorrizkotik gertuago azaltzen dira, han ez diren euskaldunak, eta hango idazkari eta notarioak ez ziren euskaldunak, hemen gehienetan baziren, eta bazekiten zer idazten ari ziren. Han ez, eta orduan edo zer gauza idazten zuten. Eta orduan, atzera egiteko zaitasunak ditugu, zaitasun handia ditugu. Dana dela kasu honetan ikusten eta kasu nahiko gardena dela gutxienetakoa. Ez que justu, masoka baten ondoren joan, eta estepadia ikustea, eta gainera bilakaera hori ez da, osentziarena, erderaren kasuan, hori normala da. Ematen du garbi dagoela, ez da, haren jatorria zein den. Gero hain zuzen horrekin lotuta badago beste toponimo bat, ez da, masoa. Hain zuzen baitera, nola da beste Beroladok honek aipatzen duena, Rufinok aipatzen duena, masoa, eta masoa hori bera izan liteke akaso, masogatik eratorritakoa, edo basoarekin. Baina ingurune berean daude. Aztertu berko litzake gehiago badagoen alenik, bat topatu dut inguru horretan, Gero, ezkarein gehiago topatu ditut, Zepadi gehiago topatu ditut, baina ez dut lotzerik izan, toponimiarekin lotzerik ez dut izan. Behar badaia oso desitxuratuta daudelako lehen esan dudan bezala. Vale.